Eguerdion, Pasko zoriontsu den denoi. Jesus berpiztu dela aitortzen dugu, baina inork ez zuen ikusi piztu zen ordu hartan. Zer eta nola gertatu zen, Jainko aitak bakarrik daki. Jesus berpiztu zen, disipuluei agertu zitzaien, ikusi zutela esan ziguten. Jesus era askotara agertzen dela adierazi nahi digute ebangelioak. Baina berpiztuaren ezaugarriak ikusi eta ulertzeko sinestu egin behar da. Zorionekoak ikusi gabe sinesten dutenak. Jesus berpiztuaren ezaugarririk adierazgarriena lehenengo elkartearen bizikera izan omen zen. Gaurko gizartean ere Jesusen presentzia adierazten duten ezaugarri asko dago. Aurkitzen aldut nik inguruan Jesus berpiztuaren ezaugarririk. Tomasi bezala, bera ikustera deitzen gaitu Jesusek. Ekatzu behatz hori, ekatzu esku hori eta sarrezazu nire saietxean. Zuti jarri eta kanta dezagun piztu da Kristo. Piztu da Kristo, eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Anai arreba maiteok, Jesu Kristo gure jaun berpiztuaren bakea izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Eskerronez denok, gure batailua gogoan dugula hasiko dugu gaurko meza. Fedez, jaso dezagun ur ziztatzeaz jaunaren espirituaren indarra. Denok? Ura, datozen oronak dira, bazkoak salvamen betez, ibaika datoz herrira.
joko ponte maitenik, askatzaile datozura. Erabat berrituko gaitu, urauen espiritua. Aleluia, piztu zaiguta, espirituaren jauna. Izaki berrituen kantuz, goren jauna, aleluia. Jainko aita ahal guztidunak, garbi gaitzala bekatu guztietatik. Eta espiritua honen bidez, eukaristia honen bidez, eraman gaitzala bere erreinuko betiko bizitzara. Amen. Aintza eserita bestuko dugu. Aintza zeruetan, jangoiko ari. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Eta bakea lurrean, haren gogoko gizonek, hainaundita eder zaitugulako, gorazu bedenkatu aztu, gorespen zuri auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildo, aitaren seme. Zuken zenduzu ondoko pekatua, erruki jauna. Zuken zenduzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Beti erruki hor zaren jainkoa. Pasko jaietan suspertu egiten duzu zeure herriaren fedea. Indarrezazukukan zeuk emandako grazia,
hobetu uler dezagun, nolako batailuaz garbitu gaituzun, nolako espirituaz bizi berritu, eta nolako odolaz erosi. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ezaugarri asko egin zituzten apostoluek, eta herriarentzat sinesgarri gertatzen ziren, esango digu apostoluen eginak. El gran argumento de credibilidad para la Iglesia es su actitud testimonial a favor del pobre y desvalido. Escuchemos de los Hechos de los Apóstoles. Apostoluek eginak liburutik. Mirari eta egintza harrigarri asko gertatzen zen herrian apostoluen eskuz. Fededun guztiak Salomonen aterpean biltzen ziren gogo batez, baina beste inor ezen haiekin elkartzera ausartzen, herriak goratzen bazituen ere. Gero eta ugariago ziren jaunari elkartzen zitzaizkion fededunak, gizon eta emakume. Gaixoak kaleetara ateratzen zituen jendeak eta ohe naiz ohatiletan ezartzen zituzten. Pedro igarotzean, honen itzalak bederen baietakoren bat edo beste ukizezan. Jerusalem inguruko herrietatik ere jende talde handiak etorri ohi ziren. Gaixoak eta espiritu gaiztoen menpe zeudenak ekarriz, eta sendatu egiten zituen guztiak. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jaunak. eskerrak eman jaunonari, haindu handia, bere betiko errukia. Denok berriz. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia, bere betiko errukia. Esan bezatze Israel darrek, haren maitasuna betikoa. Esan bezate arondarrak apaizek, haren maitasuna betikoa. Esan jaunari begirune diotenek, haren maitasuna betikoa. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia, bere betiko errukia. Etxelgilek bazterturiko harria, giltzarri gertatu da. Jaunak egin du hori, gure begien harrigarri. Hauxe da jaunaren ekintza eguna, alai gaitezen eta poztu berarengan. Eskerrak eman jaunonari, haindu handia, bere
Etorkizuneko biziaren garantia Jesusi sinestea da. Eta sinesmen horrek sortzen digun konpromisoa eta erantzukizuna. Hala entzungo dugu Apocalipsis liburutik. El encuentro real con Jesús lleva al compromiso con Él, al estímulo de la esperanza para luchar contra aquello que amenaza la existencia humana. Escuchemos del libro del Apocalipsis. Apokalipsia liburutik. Ni Joan, zuen anaia eta Jesusen maitasunagatik atzekabean, erreinuan eta itxaropen iraunkorrean, zuen kideko naizen hau, Patmos deritzan uhartean nengoen erbesteratua, jainkoaren hitzagatik eta Jesusen testigantza egiteagatik. Jaunaren egunean espirituak hartu ninduen eta neure ostean ahots handia entzun nuen, turuta hotz bezalakoa. Hau zioen, idatz ezazu liburu batean ikusiko duzuna, eta bidali Asiako eliz elkarteetara. Itzuli nintzen mintzo zitzaidan ahotsura norena ote zen ikusteko, eta itzultzean urrezko 7 argimutil ikusi nituen, eta haien erdian gizaseme antzeko bat, soinoko luzez jantzia eta bularraldea urrezko uhalez lotua. Ura ikustean hilda bezala erori nintzen haren oinetara. Hark eskuineko eskuak gainean jarri zidan, esanez. Ez beldur izan, ni naiz lehena eta azkena, bizi dena. Hilik egon nintzen, baina orain bizirik nago menderen mendetan, eta neure esku ditut erioaren eta hilen egoitzaren giltzak. Idatz ezazu bada ikusi duzuna, orain dena eta gero izango dena. Jaunak esana, Eskerra zuri jauna. Sinismena doan ematen zaigun erregaloa dela erakusten digu Paskoaldiko liturgiak. Eta gure sinismenaren oinarrizko egia Jesus berpiztu dela da. Eta piztuera sinestu bakarrik egin daiteke. Gehiago oraindik. Ikusi gabe sinesten dutenak dira zoriontsu. Gure fede zalantzak buruarekin ulertu nahi dugunean sortzen zaizkigu. Gure eskua bere saiez zuloan sartzera konbidatzen gaitu Jesusek. Nuestras dudas de fe nacen cuando queremos controlar la fe desde criterios racionales. Vamos a escuchar a Jesús. Zuti jarri eta kanta dezagun, aleluya. Denok aleluya. Ikusi nauzulako sinetsi alduzu dio gauna.
zorionekoak ikusi gabe sinesten dutenak. Jauna zuekin, Eta zure espirituak Jesu Kristoren evangelioa, San Joanen liburutik. aintza zurinda. Astearen lehenengo eguneko ilunabarrean, etxe batean bildurik zeuden ikasleak, ateak itxita, judutarren beldurrez. Sartu zen Jesus eta haien erdian zutik esan zien, bakea zuekin. Hori esan da, eskuak eta saietsa erakutsi zizkien, eta ikasleak pozez beterik gelditu ziren jauna ikustean. Jesusek berriz ere, bakea zuekin. Aitak bidali nauen bezala, nik ere bidaltzen zaituztet zuek. Eta hori esanez, haizeman zuen haien gainera, eta esan zien, har ezazue Espiritu Santua. Zuek bekatuak barkatzen dizkie zuenei, barkatuak gelditzen zaizkie, eta lotzen dizkie zuenei, lotuak gelditzen zaizkie. Tomas ordea, 12etako bat, bizkia zerizana, ez zegoen besteekin batean Jesus etorri zenean. Beste ikasleak esaten zioten, jauna ikusi dugu. Tomasek ordea, haren eskuetan hiltzezuloak ikusten ez baditut, nire behatza haren hiltzezuloetan sartzen ez badut, eta nire eskua haren saietsean ez dut sinetsiko. Handik 8 egunera, berriz ere barruan zeuden ikasleak, eta Tomas haiekin. Sartu zen Jesus, ateak itxirik zeudela, eta haien erdian zutik honela esan zien, bakea zuekin. Gero Tomasi, ekatzu behatz hori, ona hemen nire eskuak. Ekatzu esku hori, eta sarrezazu nire saietsean. Eta ez izan sines gogor, sinestedun baizik. Tomasek erantzun zion, ene jauna eta ene jaungoikoa. Eta Jesusek, ikusi nauzulako sinetsi alduzu. Zorionekoak ikusi gabe sinesten dutenak. Beste ezaugarri asko egin zituen Jesusek bere ikasleen aurrean, baina ez daude idatzirik liburu honetan. Idatzirik daudenak, honetarako daude idatzirik. Sinets dezazuen, Jesus Mesias dela, jaungoikoaren semea, eta hori sinetsirik, haren izenean bizia izan dezazuen. Jaunak esana, Eskerrak zuri, jauna.
Kristau senideok, astebete bada, Jesusen piztuera ospatzen ari garela. Oraindik gertakeari honen argitan gaude erabat. Liturgiak, irakurgaiek, otoitzek, misterio honek dakarkigun bizi berria adierazten digute, erabatera eta bestera. Eta gu, misterio hau nondik helduko ez dakigula gabiltza. Gure buruak aitortzen du, bai, Jesus piztu dela. Gure borondateak baieztatzen, nahi du gainera. Baina gure biziak bere zailtasuna ditu misterio hau bere ganatzen. Irakurgaiak laguntza ederra dira lan honetan. Gaurko evangelioa oso ezaguna dugu. Eta beste gauza askoren artean, irakurri dugun evangelioan badira gure fedearentzako interesgarriak izan daitezkeen 2 edo 3 xehetasun. Ikasleak, esaten du evangelioak, etxe barruan daude, ateak itxita, beldurraren beldurrez. Hala dio. Ez da boteretsu sentitzeko garaia. Mundua jateko moduko sasoia ez da. Gu ere alatsu gaude. Ez dakigu askotan nola jokatu gure fedean. Nola kokatu gure fedea eta gure pertsonak, gure fedetu pertsona hauek mundu korapilatsu honen erdian. Ez gaude garai bateko kristandadean. Ikasle haiek bezelatsu gaude, ia ateak itxita, beldurrez edo. Eta egoera horretan, hain zuzen, ara non Jesus agertzen zaien ikasle haiek. Egoera horretan. Baina ez dute ezagutzen lehen kolpean. Hori beste kontu bat harrigarria. Bai lehen agerpenean eta bai bigarrenean, Tomas da guzti, kosta egiten zaie ikasleei Jesus ezagutzea. Harik eta honek bere zauriak erakutsisten dien arte. Hala dio Tomasek, haren eskuetan hiltze zuloak ikusten ez baditut. Neure atzamarra haien hiltze zuloetan eta neure eskua haren saietxean sartzen ez baditut, ez dut sinetsiko. Jesusen zauriak. Gurutzean josirik egon zeneko seinaleak dio testuak. Batzutan zauria bezala ulertzen da, edo itzultzen da. Beste batzutan seinaleak. Baina baita bere bizitzan zehar bizi izan zituen guztien seinaleak, zauriak, arrastoak, ezaugarriak. Gizon emakumeoi gertatzen zaiguna da. Gure bizitzan zehar bizi izandako guztiek gugan utzitako seinaleak egiten gaituzte orain garen bezalakoxeak. Ni nor naiz. Nire historian zehar gertatu zaizkidan gauza guztien ondorio. Hoien seinaleak egiten naute ni naizena. Gu orain garena bizi izandako ona eta txarrak egin gaituzte. Nor izan zen Jesus? Zertan gauzatu zuten, ezagutu zuten ikusten ari ziren ura Jesus zela? Zertan? Bere zaurietan. Bera bizi izan zituen esperientzia guztiek utzitako ezaugarrietan. Bere kutxunak nortzuk izan ziren gogoratzean. Zerk eman zion min eta zerk postu zuen.
zer aurkikuntza egin behar izan zituen bere bizitzan, bere ibilbidean, lagunekin bizi izandakoak, bere otordu famatu haiek, pobre eta pekatariekin, txiki eta baztertuekin erakutsetako errukia, aita Jainkoarekin bizi izan zuen harreman guztiz bereziura, eta nola ez. Azken egunetan bizi izandako afari xelebre hura, eta bere bukaera odoltsua gorotzian josirik. Guzti hoien seinale eskuetan eta saietxean ikusten ziren zauriak. Seinale guzti horiek egin zuten beldurrez beterik zeuden kuadrilla hartakoek Jesus ezagutzea. Zauriak irakutsitakoan, entzun dugu, eskuak eta saietxa erakutsi zizkien, eta ikasleak pozez beterik gelditu ziren. Hura jauna ikustea. Tomasi, bizkia deitzen omen zioten. Noren bizkia ote zen Tomas? Ez ote gara guk egu Tomasen bizki hori. Guk ere, ezin dugu sinetsi edozer gauza gara jauetan. Urte batzu bat ditugu, eta eskarmentu pitin bat ere bai bizitzan. Ume izateari aspaldi utzi genion. Eta ezin gara gure bihotzeko beroaldien arabera bizi. Fedea, beroaldiz beroaldi bakarri biziko bagenu, ez ginateke oso urrutira joango. Aleluia eta aintzaka ibili gaitezke. Baina bihotzeko beroaldiek ez dute bizi osoa betetzen. Hotzaldiek ere, etortzen dira. Eta orduan zen, fedeak potx. Badugu horrelako esperientziarik beste terreno askotan ere. Harremanetan, proiektuetan, ametsetan, baita fedean ere. Fedea ez da oinarritzen gure beroaldietan. Eta bestalde, Jesus bizirik dela antzeman behar dugu, bizirik dela, orain. Ze bestela, gure fedea, gure ideietan, gure proiektuetan, gure pentsamentu eta proiektzioetan bakarrik oinarrituko litzateke. Eta horrelako fedeak ere, ez du ibilbide luzerik izaten. Deno dakigu gure borondateak zenbaterainoko luzera daukan. Ez oso luzea, laburra baino. Beraz, gure fedea zertan oinarritzen da. Beroaldietan, gaztealdiko edo ez dakitze beharrezkoa dira beroaldiak, Eta pentsamentu ere bai, eta erabakiak ere bai. Baina horretan bakarrik oinarritzen da, edo Jesus piztua gure bizitzan somatu dugulako, sinisten dugu. Beraz, Tomasen bizkia gara. Eta Jesusen zauriak, bere ezaugarri existentzialak sumatzean, bere hitzak entzutean, berak egindakoak oroitzean, bere azkan afarikoan parte hartzean, eta bar, bere justiziaren aldeko aukerak egitean, guk ere antzeko zerbait bizi izan dugulako, Tomasekin batera, bere aurrean belaunikatu, eta esango dugu, ene jaun eta ene jainkoa. Eta guztia berri bihurtuko da, nahiz eta
eta segurienik beste inorez ohartu. Baina gure bizitzak buelta eman du. Bihotz berritzea hori da. Jesusen piztuerak gukaren guztia ukitua uzten du. Bere presentzia salbagarriari irekiak jartzen badin bagara bintzat. Seguru asko ez ditugula miraririk egingo, lehen irakurgaien entzun dugun bezala, lehenengo kristau haiek egiten zituztenak. Baina osasungarriak izango gara gure ingurukoentzat, bizi dugun mundu honen erdian. Jesusen piztuerak dena aldatzen du, geure bizia batez ere. Eska dezaiogun bere espiritua, bere lekuko, bere testigu izan gaitezen gaur eta hemen. Lehenengo haiek izan ziren bezala. Eta aztutiturik egin dezagun geure fedearen aitormena. Sinesten alduzue Jainko Aita ahal guztiduna zerulurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizia. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Jesu Kristo berpiztua tarteko dugula, sinetsiz, eta haren espirituak ematen digun indarrez, egin dezaiogun otoitz gizon emakume guztien alde, guztiei bizi berria irits dakien. Eskadez. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Eskadezagun hirugarren munduko herrien alde, herrialde behar zuenen alde, aurrera egiteko bideak aurki ditzaten, guk guztiok haien alde zerbait egin dezagun. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Gure Elizaren alde, mundu guztiko Elizaren alde, Jesu Kristoren espirituak berritu eta emankor egin dezan, gizon emakume guztien aurrean maitasun eta zerbitzu testigantza emateko. Eskadezaiogun jaunari. Entzun jauna gure eskaria. Bataiatu berrien alde, Pasko garaian sendotza eta lehen jaunartzea ospatuko dutenen alde. Horientzat, guztientzat, Paskoak gizatasun neurri berriak gara dizan.
eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Gu guztion alde. Paskuaren ospaketak Jesu Kristoren jarraitzaile zintzoago egin gaitzan bizigaren eliza eta gizartean. Eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Aita, badakigu gure eskariak entzuten dituzula, maite gaituzulako eta Jesu Kristo gurekin bizi delako. Egizu, Paskau garai hau benetako udaberri gerta dadila guztiontzat, dena berrituz eta esperantzaz sutuz, Jesu Kristo gure jaun berbiztuaren bitartez. Amen. Berbiztuaren berria diot kantuz, pozik aldarrikatuz, bizi dela Kristo. Kristo berbiztuaren presentzio, presente bizi berbiztuaren presentzia ospatuz, gozatzen naiz aitortuz, bizi dela Kristo. Kristo berbiztuaren presentzia, presente bizi erruen zauriz, hiliko miratua, aitortzen dut piztua, bizi dela Kristo. Kristo berbiztuaren presentzia, presente bizi Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu jauna honez zeure herriaren eskaintzak. Zuganako fedez eta bataioaz bizi berriturik, betiereko zoriona lor dezan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunaka dantzatu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokitan eta zuzen, egoki
egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea. Baina poz handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, hila eta eskainia izan den aldi honetan. Bera da munduko pekatuak kendu duen egiazko bildotsa. Bere eriotzaz gure eriotza ezereztu eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingero guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazuen, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta edan guztiok honetatik. Hau, nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigar. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu zuri eskerrak emanez, aldarean zaure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur, hemen bildurik, Jesu Kristo gure jauna piztu zeneko garai santua ospatzen ari den eliza. Eramaztu maitasun osora, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun gizon emakume guztiekin batea. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia iriz dezagun,
Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez honekin eta honengan. Zure jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean. Ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure alda zeruena zarena, saltu izan berri zure izena, etor berri zure egin berri Jauna, atera gaitzatzu gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dozu erregetza, zurea gospe eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, pekatua eta heriotza garaitu dituzuna. Piztu zinenean, apostoluena artean agertu eta bake agurra egin zenien, gaur entzun dugun bezala. Bakea uzten dizuet neure bakea ematen. Begira orain, zure elizaren sinismenari, ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari, emaiguzu guri bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Emaiogun bakea enkar. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Errokika. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Emaiguzu bakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa, Jesus piztua, munduko pekatuak entzen duena.
Zoriontsuak gu jaunaren maiontara deituak. Jauna, ni ez nahi Señor, zunare etxean sartzeko. Kanta dezagun, Kristo bizi da. Kanta dezagun. Kristo bizi da, lehen orain berri. Hilen artetik zaigu Kristo berriz piztu. Lotan daudenetatik lehen bizi fruitu. Berak eriotzea bizpuztu garaitu. Kristo bizi da, bizi, lehen orain berri. Hilen artetik zaigu Kristo berriz piztu. Eta eriotzea biztu desegin du. Lotok eriotzea ire garaitzea. Kristo bizi da, bizi, lehen orain berri. Hilen artetik zaigu Kristo berriz piztu. Beti Kristoren bidez eskeretan kantu. Guri jainko bautigu eman salvamendu. Kristo bizi da, bizi, lehen orain berri. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, egizu Pasko sakramentuetan hartu dugun graziak, iraun dezala beti gure bihotzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eukaristia ez da oroipen hutsa. Hil eta betirako piztu zena jandugu. Herriaren erdian ezaugarri eta harrigarriak egiteko kemena eta adorea izan behar du Eukaristia. Nola hasiko da bestela Jesusengan sinesten dutenen elkartea, Jesusi jarraitzen diotenen taldea. Pakea zuekin, aitak ni bidali nauen bezala, nik ere bidaltzen zaituztet zuek. Ez aldugu ahaztuko inoiz, Jesusek aukeratua eta bidaliak izan gerala. Pasko zoriontsu denoi eta nahi duzuen arte. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren bedeinka zaitzatela jainko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak.
Zoazte jaunaren pakean, aleluia.